Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong! Donkey Kong! Segui, Donkey Kong! Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta, Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora, gora, hemen dator banana zerta. Ezkutuko altxorra. Bakardadea. Hau da lasaitasuna eta bakea. Bakardadea. Ezer eta inor ez dela amorrarazteko astebete osoan. Ospa erletxatxuek! Aldemendik! Aldemendik! Cranky, bai. Ederki asko egongo da dagoen lekuan. Ez dakit ba. Behar bada, nazka eginda egongo da, Didi. Herrietarako inor gabe alegia? Zauk esan duzu, txikito. Neta, zer egin nahi duzu gaur, Donkey Kong? Kaixo, Donkey Kankainu! Kaixo, Didi txikitxo! Baltzatozte odeiak surfeatzera! Ikusi hau! Eta mira! Itzela! Tira, Didi! Funkik esan duen bezala, goazen odeiak surfeatzera! Jauzi egin eta... Ondo altzaude, Donkey Kong! Bai, baina zerbait zaztaka daukat bizkarrean. Botila zahar bat? Eta mezua dauka barruan? Ez da ba platu xalatzen batela izango! Ez da mezua. Mapa bat da. Eta ez nola nahiko mapa. Begira, begira! Arrastoak isa batera doaz! Eta zer? Nor dago uartea zeharkatzeko prest isa baten bila? Gainera, isa zazten diren gauza gutxi daude. Bat, xilofonoa. Edo xaboia. Edo xilometria. Edo altxorra! Altxorra ez da isa zazten, Didi. No, baina kitezet! Esan nahi dudana da altxorraren mapa batela! Isak lekua adierazten du! Altxorra? Ospea! Diru mordua! Ezin naiz joan. Zer? Hitzordua daukat Kandirekin. Nola man paso aukera honi! Beti amestu duzuna, ez da badonki? Ez esango diozu altxorrari? Sekuleko zigabeko urre mordoari? Ez. Jaitsi zaitez odeietatik! Denbora ferri galtzen ari gara! Kale dotorean biziko zara! Tira, donki, mundiala da! Ez. Kokonduzko etxea izango duzu! Bare bat zabuka eta guztiz! Zeure banan ondoa izango duzu! Opariak erosteko Kandiri! Oparia Kandiri? Guazen ziztuan, altxorra aukitera abian! Guazen arrapalakan, urrea ekatzela eskubetean! Jarri martxan egazkina, Funky! Bai, jarri! Hemen nonbait erori zait bat, txampona. Guazen altxorraren bila! Altxorra?
Lehen ere Kongo-Bongo uarteko tximino aberatsenetakoa naiz. Zetako kolo hauei esker laster aberatsena izango naiz. Aberats porrokatua. Irudimenik ez du Don Kikonek eta pozik aldatuko dit aurkitzen duen altxorra, zera kamioneta baten trukeen bere bananak batetik bestera garraiatzeko. Bananazko tarta erraldoia erosiko du! Aizu, nora doa Don Kikon? Kande! Ahaztu! Ez duzu ikusi! Zure irudipena da. Zure burutazioa baino ez da altxorraren bila doala. Ez dute zer esan. Altxorraren bila joateko utxegin didala, sekulakoak eta bi adituko dizkit. Kandi, altxorraren bila esan du, altxorraren bila. Altxorra? Altxorraren bila joan dela? Entzun, Kandi, zure ugazaba bezala. Jartzazu hau martxan neronek gidatzea nahi espaduzu zu bertan utzita. Dejon deizula, Kandi. Bosten puntu baino etzaizkizu falta zer horren marka ontzeko gorentasuna. Venga! Klum generala, krokopuz erregean iteika, entzuten didazu guztiz altxua. Zurbin samarra ikusten zaitut. Jauna, hor zaude, jauna? Zuretzat da gorentasuna. Interferentziak daude, berdin dio. Zakatzak berdetuko zaizkizu esan behar dizudana esaten dizudanean. Eman azkar zure jakinarazpen inozentea! Sokormazo babalore hartaburu koikua! Tximinoek eskutuko bilatze eta erreskate operazioa antolatu duten mehatze mendietan, jauna. Mehatze mendietan? Zeren bila ote dabiltza tximinoak mehatze mendietan? Harriak agian? Harriak? Horrika da, nik zuri buruan emango dizudana! Zein da euren helburua, Klum? Eskutuko altxorra, jauna. Badakizu zen motatako altxorra den? Harriena? Zertan utxegin dut. Denokoin inozoak izate ere, bista-bistakoa ez da ba. Harriak ez! Altxorrean eskutuko arma hilgarri batago, uarte osoa suntsitzeko gai dena. Inozoenak ere badaki! Badakizu ez ere esan nahi duen horrek? Tximinoa Kongo-Bongo uartearen jaun eta jabekingo direla, eta ziurraski gumaleta garesti eta dotoreak egiteko erabiliko gaituztela. Argialdiak ere badauzka, ez da horrelakorik gertatuko. Tximino txorimaloiek baino lehen aurkituko dugu altxorra. Eta nek, krokoputz erregeak izango dut Kongo-Bongo uartearen nagusitasun osoa! Jauna? Hor zaude, jauna? Ardura zaitez berataz, Kruxa. Jauna! Hitz egiten ari natzaizu baina ez didazu entzuten, jauna! Jauna! Entzuten aldidazu, jauna! Zuri ari natzaizu! Jauna! Funky! Horreten behar genuen! Ez kezkatu horregatik bira eman eta kitxo! Pikutara bananak! Funky, ez aldaukazu segurtasun ualik bananentzat! Aurrena jarriko dut gurarien zerrendan. Altxorronekin berria bezala utziko dut traste zaharrao. Arraioa, begira horri lagunok. Enuen txekula odei berderik ikusi. Bero, behar bada behin. Ara, nondik datorrain beste ur? Ez da ura, Funky! Zerua da! Buruz beherakoa zegan! Lasai, iparro ratza idatziko dut aurrena nire gurarien zerrendan. Nire partearekin erosiko dudan aurreneko gauza, Kupel fabrika izango da.
Zure partea? Altxorran nirea da, zu buelta bat emateko igozara. Aizue! Kontuz diozunarekin, Bluster. Lanpostu bila hasi beharko duzuta. Aizue! Zu bai geratuko zarela lanpostorik gabe. Entzungo aldirazue! Zer? Donki eta Didi beste aldetik doaz. Bananazko freskagarria nahi zenuten? Hor daukazue bananazko freskagarria. Orain ez dizkit inorko porrak izorra. Inurriak, aurrena erleak eta orain inurriak, madarikatuak. Zatozte ona insektu lapurrak. Nire zat nahi dut altxorra, nire zat nahi dut arma hilgarria. Tximinar geroiek ondo ezagutzen dute uhartea gainetik, baina inork ez du ezagutzen urpea krokoputxerregeak bezala. Eskerrera, Grusha! Eskuinera esan nahi nuen. Baso zerratua dagoela ematen du hor behean! Eta harritxua! Uste duzu hegazkina lurreratuko duzula, Funky? Aixa gainera, Donki! Erregairik gabe! Erregairik ez? Eutxi ondo, mutilak! Ezin dut bira eman, ezin dut atzera egin, baina bai surf egin aire korronteetan egun osoan zehar! Funky, begira! Zuzendu mehatzea horretara! Eutxi ondo zuen urdainai lagunok! Itxaron, Funky! Ez da daukazu erreserban erregai poteri! Bai, txabolan! Balaztak? Ez ditut behar! Ikusten? Lurrikara? Altxorra zaintzen duen mustroren bat? Ez. Nire zabela da. Utzik daukat. Une honetan, altxorraren nire partea emango nuke bananak guri eta zukutsu baten truke. Ez etxi, Donkey Kong. Maparen arabera, ezkerrera hartu behar dugu 300 urrats eginda. Ta gero zer egin behar dugu? Isa aurkitu, pentsatzen dut. Arriskulatzu gari egongo dira mehatze ilun honetan. Hobe duzue hemen leku seguruan itxaroteanik. Kandi, hemen dago Funkiren hegazkina. Ondoko azorduan. Bizkor Dixi, altxorra zain daukagu. Nirea da altxorra, nirea! Aurkitzen duten bezain laster kendu egingo diegu. Gero suntxitu egingo ditugu eta uhartea hartuko dugu. Azkenean Kongo-Bongo uhartea nirea izango da. Norbait dator! Berreunda laurogeita emesortzi, 289, 300, hementxe dago altxorra. Hemen inguruan. Ta egin behar dugun guztia aurkitzea da. Altxorra trufak balira eta gutxerriak. Alferrik da. Bananarik gabe nire giarrak ahulduta dauzkat. Nuke altxorra aurkituko bere gainera erorita ere. Bejon deizula, Donki! Aurkitu duzu altxorra! Aurkitu dut? Baietzen, Didi? Bai! Opari handi bat erosiko diot kandere! Mil esker, Donkey Kong. Baina neronek erosiko dut oparia. Upel fabrika. Ez dut gehiago Blusterrentzat lan egingo. Ez da pentsatu ere, Kongo-Bongo uhartea erosiko dut. Eta mundu guztiak niretzat egin beharko du lan. Sentitzen dut neskamutilak, egoa konponduko ditut. Azken lurrartzetik nire burari zerrenda azten ari da. Baina, Kandi! Upel fabrika! Kongo-Bongo uhartea! Nire egoak! Nire arma hilgarria. Axola ez badizue.
Arma hilgarria? Arma hilgarria? Astuna. Utzidazue azaltzen, kontua da arma hilgarri hori gabe, eskorra irudituko natzaizue, baina uhartea hartzea orain arte izan den bezain nekosoa eta gogaikarria izango da. Aldiz, arma horrekin, dena kontrolpean eduki dezaketu artea suntsitzeko erabiliko dudan mehatxu hutsarekin. Eta suntsitu egingo dut behar bada. Esan ohi den bezala, erabateko botereak erabat usteltzen du. Dena dela berriketari utzi eta eman arma, zuek suntsitu eta nire burua diktadore berri izenda dezadan. Zer? Diktadore? Eman! Berandu motor luzea, neskek eraman dute zuk nahi duzuna agertu zaren une berean. Grusha, bagoneta! Jarraitu! Ez ni hemen utzita zapaburu tontonapiko kaikua! Odiera zigeratzera zoazenean! Altxorra krokoputzek uste duena bada, Didi, Kandi, Dixi eta Kongobongo salbatzeko daukagun aukera bakarra, eurak baino lehen eskuratzea da! Guazen azkar! Tira, sorte ona opa dizuet! Donkey Kongek esan du aurre hartu behar diegula eta sakabanatzeko. Olertzen? Egia esan, nahiko atraketxa naiz arma hilgarriekin eta... Zertaz ari zen marmarrean krokoputz? Batek daki, hau zabala isten duenerako, gu izango gara Kongobongoko kupel fabrikaren jabe berriak! Nire eskatasuna lortuko dut, urre guzti horrekin. Ez dut izango harri bitxi beharrik, ez lanekin beharrik. Altxor hori nirea da orain, lan makurrak burutuko ditut, armarekin irlaz jabetuko naiz, ametsa dirudi! Ez zaitut ezepzionatu nahi, tinko aurrekin gotizut nik, Kongo-bongo bat egongo da, zuriat zaparloi eta zikinetatik. Oiene hau da, komeria, entzazue hau begien bistatik, nire larrua salbatzeaz nahikoa dut, batek dakiz egerta dakikon. Fabrika erostea da nire ametsa, askatasuna eta luxua. Irla salbatu eta eroia bihurtu, krokoputzen plan makurrak zapuztu. Desagertzeak pena ematen dit, biziraupena da giltza. Giltza nik daukat beraz agurtu, diktadore berria! Zaigu asko falta irteteko. Kandi, begira aurrera! Ez dut ikusten zeru urdina baino! Osta libratu gara! Alde paretik! Nirea! Zurea! Zato zaitatxoren gana. Esan, Donkey Kong, zer egin duzu nire altxorrarekin? Ez da altxorra, Kandi. Ez horixe, nire arma hilgarria da. Eta Kongo-bongo uhartea hartzeko erabiltzeko asmoa dauka gainera. Altxa hortik, Donkey Kong! Jaso maukak eta erakutsi krokotxatxuei zure giharrak! Ezin dut, Dixi. Auleziak jotanago banana faltagatik. Nire garaipen. Eta haintza unea. Indarrik abezauden nik eratzeko.
Beti ezin izaten da... Beti ezin izaten da irabazi, ez da ala? Kruxa, egidazu irekitzeko ohorea. Begira, nire armail... papera... Argibideak izango dira. Kendu zure atzaparrak nire altxorretik. Sinatuta... Donkey Kong! Horixe! Nire altxorra da! Nik ipini nituen mapa eta gainerakoak! Eta ez zinen gogoratzen? Aspaldiko kontua da, Didi. Tximino txikia nintzenekoa. Piratetara jolasten nuen eta ondasun kutxunenak gordetzen nituen. Ondasunak? Bananak, jakina! Eta zenbat denbora daramate hemen? Nahaste borraste ustel honek eduki behar du bere alde ona. Azkenean Donkey Kongez libratzeko moduren bat. Zer egiten duzu hemen? Ospanendi, alde, doaikeria, eta bakea! Cranky? Zer egiten duzu zuk hemen? Zer egiten dudan hemen? Eta zuek zer egiten duzu hemen? Ez ezan badakiteta, niri oporrak izorratu, horixe! Aurrena erleak, gero inurriak, eta orain zuek, eta hori txibariz bezala, mutur luze hauek! Arduratu zu, Kruxa. Nik egun oso txarra izan dut gaur. Bai, aurrera, edan lasai. Esten zorrotzak dauzkate erleek, baietz? Banoa, jaun guzti zahaltsua. Cranky, nora zoaz? Etxera! Lasaitasun pixka baten bila! Zer demontre uste dute hauek? Zer egingo diogu ba? Agur fabrika erosteko nire ametsa. Nire ametsa zuri fabrika erostea zen berriz, baina zertarako altxorra elkar edukita. Ai, maitasuna! Da! Wow, behar bada krokodiloek uerteari erosoko zioten. Ez egin behar dugu. Egin dezakegu gauza bakarra. Hemen eskotatuta egon norbaitek arriskurik ez dagoela esan arte. Baina behar bada denbora asko pasako da. Elkar ezagutuko dugu. Nire bigarren izena esango dizut zuk zeure esaten badidazu. Forte!